Zientzia hitzak teleskopio bat, laborategi bat edota esperimentuak dakarzkigu burura, baina zerbait askoz ere zabalagoa da eta hori frogatzeko zientzia aste antolatzen du Euskal Herriko Unibertsitateak duela 14 urtetik ona. Bilboko Alondegiko erakuslekuetan robotika, elektronika, errealitatea handitua eta bat formularentzako leku eta guzti dago. 9 urtetik gorako 6.000 ikasle izan dira Bilbo, Donostia eta Gasteizen jarritako estandak ikusten eta probatzen. Etorkizunean biologia ikasiko dut. Gustatu zaidan gehiena zientzia aplikatua izan da, ordenagailuen buruz dagoena. Irakasle ikusten dute halako bizitetatik beti ateratzen dutela zerbait ikasleek. Horrela ikusten dute egunero zientzia erabiltzen dela eta badaukala aplikaziorik, eta hainbat estan desberdin daude, ingenieritza, zein kimika, zein biologia, da orduan aplikazio errealak ikuste dituzte. EHUn oso arro daude Euskal Gizartea zientzia eta teknologiaren mundura hurbiltzeko eginiko lanaz. Jendea gogoa daukala zientziaz jabetzeko, zen azkenean zientzia eta teknologia gure azpian dagoena dana permeatzen duen gauza badagoela, nik uste erakargarritasun ikaragarria dagoela zientzia aste honek. Joan den urtean gutxi gora bera 35.000 pertsona orokorrean adin guztietakoak egon ziren. Aurten publiko errekor hori gainditzea espero dute.